Kaixo Inigo. Arratsaldeon. Opa, ongi etorri. Arratsaldeon. Opa. Inigo, ez da erresa depresiori buruz hitz egitea edabide batean? Ez da bat erreza. Gertuko jendiekin oso zaila izatea. Hitze jartzie, zure barrun pasatzen egiten horri. Eta, edabide batek azkenien magnifika huiteu, jende geixoan gana egiztetzea. Baina, egiz esan neuke neure prozesu pertsonalien jendien testigantzak, irakurri, entzutiek, on asko intzin, ze momentu hoxetan mezu oso potenti jaso nun neuke, atea zaitezkela, nahiz eta momentu bertan geizkion. Orduan, neu jaso nun mezu berdine zabaltzeko asmotan bat emati, gaurkuek mereziko seguru. Eta guk eskerrak eman ezkizugu talde osoen izenean pauso eman duzulako eskerrik asko, honi buruz hitz egiteagatik, Inigo. Noiz somatu zenuen zuk depresio baten hasiera batean zeundela edo ez zeundela ondo? Eixe da, depresizue hitze jartzie pasatzen nahi ziten nahi, gero etorri zan gauz bat izen zala, baino, ja banabilkin neure oso geizki, oso baju, oso triste, goibel, nekaute, bati bat, fizikoki baino gehiago mentalki. Sekuleko nekin auken buruen. Eta, egiz esan egoerie oindik eta geixo larritu zen, batea nire burue hasi zanein, neuri bialtzen mezu bat, esan ez, hil zaitez. Hil zaitez, ez tezu hemen ezer pintatzen, ez tezu zertako balixo, hil zaitez, kendu zaitet paretik. Ari zara esaten triste egotetik edo horrela sentitzetik bapatean pentsatu zenuela, sentitu zenuela zure buruaz beste egiteko gogoa zenuela. Bai, oso kanbixo drastiko izen zen, ze hasieran egixe da, neu triste o nekaute, baina askotan pentsatzen duguna ez, ratxatxar bat, etorriko garaio bi hauek, baina bapatea pentsamentu hoxe gazaldu ziren eta oso beldurgarri izen zen, bai. Eta zema demora segun zinen pentsamentu hoiekin? Hilabete bat, bai. Behintzat laguntzie, eskatzie lortu nun arte, hilabete pasau zen, bai. Baina zorionez ez esan zenion zure buruari? Bai, hori da. Zerk eragiten du hori, ze pentsatzen duzu, sentitzen duzu, baina ez duzu egiten? Lehenengo aldiz, Ni barrun bizi zenun hola desdoblamentu bat bezala. Alde batetik neure burue biten bezala zatitu zen, eta, zeon parte bat esatezina hil zaitez, baina beste parte bat esatezina ez, aguantau, eskau laguntzie, eta egiz esan eskerra bigarren parte horire azaldu zen, ze tontakei bat iteko oso zorixen neguen, eta eskerrak. Beraz, eskatu zenuen laguntza? Bai, nire lehenengo impulsu izen zen, hor asko egotei esperantzan telefonue, eta oin parreiet, porque, oin humoretik kontauleik ez, baina momentu hortan, batean nire buruk esan zuen, stop, ez segi aurre honekin, eskau laguntzie, eskau ja. Eta lehenengo pentsamentu izen zen, esperantzan telefono batea hotzeki ez, eta deitu nun, da hasi zen tonue ematen, baina etzi ben hartu, komunikando zein zen, momentu hortan oso geizki pasa nun, zaten, haure ez, geho, Mr. Wonderfulen esaldi hoxekin etorreko zaizkit, kesi esperantzi dela azkena galtzean, nahi buzonde goze ez ditirik, kabroi horrek, eta bai, hor egiz esan momentu hortan puskau nintzen, alare esan nahi dut, bigarrengo aldi baten saixau nintzela, handik hilabete atzuta, hartu ziben eta asko lagundu ziben, baina momentu hortan oso geizki. Bai, orain humorez kontatzen dugu, baina momentu hortan gaizki pasatuko zenuen. Norbait azaldu zen hor? Puskatu zinen momentu hortan? Bai, telefono deixen eantzunik ez jaso, eta nire ama azaldu zen, etxien, topau nindun bezala, eta esan zin, Inigo, ze pasatzea zatzu, eta orduan lortu nun lehenengo aldiz, hitzek jartzie, gertatzen ziten nahi, eta amai esatie lortu nun, ama hiltzi nahi dut. Holaxe, de sopeton esateana. Eta amaren erreakzioa momentu horretan?
hombre, asko impactau zizon. Bai, eske ez da erreza, hori entzutie, normalin, telebistan honon baitena egitzezunin kasu bat, zaila da, eta asko impactatzeu, baina, klaro, ja, pertsona hori zure semie danin, ja, oindik eta geixo, bai. Eta verbalizatzeak hori barrutik ateratzeak amari lagundu zizun, zerbaitetan? Bai, lagundu zin, barruko ekaitz horri azkenien hitzek jartziek asko laguntzeu, eta batik bat laguntzeizu aurre pauso bat ematen. Ze ja, komunikaudezunin gertatze zaizuna, ja beste fase bat astea, automatikoki. Eta seiun jabetu nintzen, ja etzeola atzea hueltaik, prozesu berri bat hasiko zala, nun jendiek, o jende bate behintzen jakingo zuen nahi ze gertatze ziten, eta aurrean berko nula.